Gaur arratsaldean bezperako eukaristia honetan, niretzat data bereziei bat ospatun dugu. Alkarregaz ospatuko gu, orain dela 10 urte, abetzaren ordenazioa jaso neban. Eta momentu honetan tokaten dena da, eskerrak emon, gura dutxadaz jangoekoari. Izan be, abadi izatia ez da norberak lanbide edo aukeratzen dauan zehozer. Jangoekoak egiten dutzun dei bat, baizik simpleki eta konfiantza sartzen saiatzen dana. Gaur, Pedro eta Pablo santuen jaia ospatzen dugun. Elizaren bi zutabe, Jesusekin topo egiteak bizitza aldatu eutzen behiei. Pedro arrantzalesan, Pablo kristinaren kontrako bidi eukiebala. Eta aranbe, Jesusek deitu egin, eta misio bat emon eutzen. Nik bet sentidu dut dei hori, ez nire merezitura gaitik, baizik eta jaunak beherrukian nigan erreparau nebalako. Evangelioan Jesusek hiru aldiz galdetzen dutxo Pedrori maiten oso, eta Pedro kapaltasunez erantzun jauna, badakizu maite zaitu dala. Nik be askotan sentidu dut Jesusen galdera hori, nire baitan. Eta Pedro lez, nagaz erantzun dut. Nire indarrarekin eta nire mugekin, baina bai, timaitatzeko, jarraitzeko eta zerbitzeko irrikaz. 10 urte hauetan, jente asko gauza asko partekatzeko suertie izan dut. Posak, ospakizunak, zailtasunak, agurrak. Ikasi dut abadi izatea eskuragarri egotea dala. Laguntzea, zuekaz fedea ospatzea, entzutea eta uru egotea, batzuetan pobrea sentituen zara, zer esan edo, zer egin ez dakigulako. Baina, Pedro apostoluen egitean esan daike moduan batek esan leike. Ez daukate zurrerik ez hilarrik, baina daukadena emoten txut. Jesusen izenean jagi eta ebili. Abadeak emoten dagoen ez da bere zehozer, norbaita, Kristo bera da. Ez hori egiten saiatu nazurte hauetan. Eta hori zebarkatu, ez egiten saiatu nazurte hauetan. Jesusen gana horbiltzen. Batzuetan hitzekin, beste batzuetan kinoekin, edo bakarrik egonda. Eta zuek be hurbildu nozue arengan, zuez testigantzarekin, zuen fede simplean apalarekin, zuen galderekin, zuen pasentzeagaz. Arratsalde honetan, mesau ospatzen dau, gauza bat eskatzen dutzet. Otoitzegi zuen ere alde. Jaunen darra, posa, paltasuna eta fedea moten jarrai daidan. Eta era berean, ez daian, inoiz zaztu zergatik esan eban bai. Orain dela 10 urte, beren ganako maitasunagatik eta bere herrien ganako maitasunagatik. Eskerrik asko bide honetan laguntzaileak eta ama Virginak gabaden amak, eta Pedro eta Pablo santuek gure alde egin daiela. Ikusten duzu hau ez dala humilia normal bat, da arratsalde honetan, zapatuan, ospatuko dugun momentua. Nire abadetzaren 10. urte horrenan. Mesedez, otoi nire alde. Jainko gure jauna, Pedro eta Paulo apostolu santoen otoitzek lagundu deiguela, eta zerbitzu gorenean lehenengo doaiak eleizari euren bidez, emon zuen txanlez, moizu eurez neiren bidez betiko salbazio lortzeko laguntza. San Pedro eta San Pauloren arratsaldeko mesako otoitz honetan, apostoluek horrek eleizaren bitartekari bizi eta fundatzailetzat hartzen ditu. Eta horren bitartez jangoikoak, zeruko doaienen primiziak emone basan. Horietan, eleizaren izaera apostoliko eta misinolari adierazoten da. Pedro Federeen arrielez eta Pablo nazinoen apostololez. Bere bokazinoren emoterakoan Elizabetiko salbazinoko beharrezkoa diren laguntzak jasoten jarraitzea eskatzen dugu. Jaingokoaren graziak gaur egun bere santuaren memotie. Espiritualki otoitzonek bultzatzen gaitu Pedro eta Paulori begiratzea ez bakarrik figur historiko lez, baizik eta fedearen bidean kidelez bere testigantzak eta otoitzak indartu egiten da bere rosomer saldian jarraitzen dagoen eleizia.
Jaungoikoaren erreinuaren osotasunerako bidea leialtasunez. Ta itxaropenez bizi daigun espero dan erregoa da otoitxonetakoa. Altarara ekarri dutzugu jauna gure eskaintza. Pedro eta Paulo apostolen santuen festaburua ospatzean, egizu ez daigula uste gona gure merezimentuetan izan espatase, gu salbatzeko dozun onberatasuna bakarrik jarri daigula. Gure arrobidea. Otoitxonek argi eta garbi artikulatzen dau, graziaren teologia katolikoa gizaki ez da jangoikoen aurrean bere merezimentuagaitik agertzen baizik eta jangoikoen errukiaz bakarrik fiatuta. Pedro eta Pabloren solenidadian doaiak eskaintzean, apostolo handiak bere fedeagaitik eta jasotako graziagaitik, ez bere giza indargaitik. Eleizak autortzen dau salbazio ez dela konkistetan Bizik eta jangoikoaren doaian gisa hartzea dela. Apaltasun liturgiko bakintza bat da. Eskaintzak eskartzea, noraen lorpen oinarritu barik baizik eta jaunaren oso ontasunaren bakarrik gloriatuz. Espiritualki otoitzau fede eskola bat da. Liturgia ospatzen irakasten duzku, eta ez autofosentzia gizak baizik eta jangoikoaren maitasunari esker oneko erantzun gizan. Pedro katok egiten eban, Paulok jarraitu kezarrezan eban, eta alanbe, biak aukeratu, parkatu eta grazia utzez bialdu ebasan. Eukaristia eskaintza gogoratzean, feuna aldereren horrean kokatzea da. Bere burua sarrokeriak egiten ez dagoan lez, baizik eta bere burua errukiaren esanetara usten dagoan lez. Olan liturgi bihurgune bihurtzen da. Non harimak bere lanetan ez baizik eta jangoikoen salbatzea edan baitasunan loriatzen ikasten dauana. Pedro eta Paulo zeure apostolo santuek posez betetzen gaituelako. Zukalan nahirik, Pedro Federen lehenengo autorle izan zan, eta Paulo Fede berean argitzaile. Boata, Israel gondarrean batuz, hasierako eleizan eraikitzeari izan zan. Bestea jenteiei salbamena dei egiten, maizua eta irakaslea. Biek nau bere bidetik Kristoren familia bakarra batu eben. Eta orain biek ospe berean bat eginik gure gorezpenak hartzen dabez. Prefazionek Pedro eta Pabloren oso giratosun apostikoaren sintesi bikaina. Elizaren zutabe gizadi, Pedro fedia autotzen lehena, lez nabarmentzen da. Bizirik dagoen Kristoren Elizaren oinarrean, lekuko bere alakoan papera azpimaratuz. Paulo maizu ospetsua, giza orkesten da. Fede hori bera sakotasun teologikoz interpretatu eta aldarrikatzen dauana. Jentei atega edegiz. Testuak ez dau kontra jartzen baizik eta batzen. Pedrok Israelgo gainerako berri herriarekin hasten dau, eta Paulok herri paganorekin. Bien gainean sortutako eleizaren katolikotasuna, universaltasuna adiraziz. Espiritualki itxak prefazio honek anistasunaren batasunan espirituaren doaitzat hartzera gonbidatzen gaitu. Bide ezbardinak Pedrok eta Paulok Kristoren familia bakarra biltzen dabe. Martirioren koroa parketekatuak bere fideleialtasuna simbolo. Bere ginkizuna banatu ezina, baina desberdina izan zela adierazoten dau. Eta bera, azken patuak komuna dela. Erreinuaren gaintza. Jasotzen daben gauz urtzo unibertsala ez da. Beren gizak gaitasunean ondorio. Jainkoaren asmoaren ondorio baizik. Eliza eraikitzeko aukeratu, eraldatu eta batu ebazana. Horietan, errepukularen ideala ikusten dugu. Bezfede irmia, araldin evangeletzaia eta kiston gana, jaunartzera bateko entrega egin arte. Apostoluen irakaspenez argitu daituzu jauna, zure fedunak indarbarritu da gizela zerutar sakramentua. Otoitzonek kristau fedearen dinamikaren sintesi argia aurkezten du. Doktrini apostolistokularen argitasuna eta sakramentuetan jasotako sendotasuna. Apostoluen irakaspenaren argia. Kristo zintxo transmitutakoa fedearen printzipio ezitzailea da. Ezaberaz, oinarri apostolikoaren gainean eraikia da. Baina, bai dimensio doktrinalean, bai sakramentalean. Ez da nahiko ezagutzea sakramentuetan.
bereziki ospatzen dan Eukaristian eraginkortasunez komunikatzen jakun graziak eraldatu behar da. Espirituaren ikuspuntutik otoitzak kristau bizitzak bi zutabe behar dituela islatzen du. Ulertzeko argia eta bizitzeko indarra. Doktrina apostolikoak gidatzen gaitu, baina sakramentuak dira barnetik fedearen tinko irauteko, eta evangelioaren arabera bizitzeko gaitzen gaituztenak. Pedro eta Pabloren jaian, Eliza bere irakurkuntzak gidatzen jarraitzen dauala, gogoratzen jaku. Eta Kristo jaunaren aginduari leialtasunez ezarri, eta ospatu zituzten sakramentuetan, bidez bertan izultzen den graziaz eusten diola.